Kaixo, mezu bat bidaltzen duzu. Nola jakin, jasotzaileak irakurri duela. Oso erraz, idatzi mezua, eta beheko izkin honetan 3 puntutxo daude. Klikatu eta eskatu irakur agiria. Froga egingo dugu. Honi eta honi, mezu hau bidaliko diet. Frogatu, irakur agiria eskatzeko aukera piztuta dagoela. Bidali, eta nola jasoko dute haiek? Jasotzaileek jasotzen dute mezua, irakurtzen dute mezua, eta mezu hau agertzen zaie. Enviar confirmación. Baieztatzean, idatzi duenari mezu hau ailegatzen zaio. Erabiltzaileak irakurri du mezua. Ireki leihoa eta nork irakurri duen eta noiz agertzen zaio. Txostena irakurtzeko, Googleek sortzen du txosten ofizial bat. Honek esan nahi du bakarrik batak irakurri duela, baina 2 pertsona desberdinei bidali diegu, ezta? Bigarrena ere irakurtzean eta baieztatzean, bidaltzean irakurragiria, mezu berean orain esaten dit 2 erabiltzaileek irakurri dutela. Nork noiz eta nork noiz. Gogoratu, idaztean 3 puntutxo daude. Mezu bakoitzean aktibatu irakur agiria eskatzeko. Zure Gmailen, zure korreoan aukera hau eskura ez baldin badago, eskaiozu zure administratzaileari jartzeko. Nola administratzailea sartzen da panel kontrolean. Aplicaciones de Google Suite. Ireki Gmail. Eta lehenengo atalean, configuración de usuarion, aukera ez bazaizu agertzen, esan nahi du, no permitir el envío de confirmaciones de lectura gaituta dagoela. Esaiozu mesedes gehitzeko permitir el envío de confirmaciones de lectura. Guardar, eta horrela zuk izango duzu aukera hori zure korreoan. Eskerrik asko, agur!